Bideo honetan oxidoz metalikoi buruz hitz egingo dugu. Aurreko bideo batean komentatu genuen zeintzu ziren konposatu bitarren sailgapena. Konposatu bitarrak bi elementuz osatuta daude, eta haien barnean oxigenoak baldin badute, bi eratako konposatuak sortu daitezke. Alde batetik oxido metalikoak metalak batzen direnean oxigenoarekin, eta bestetik oxidoz metalikoak ez metalak batzen direnean oxigenoarekin. Bueno, aurreko bideoan ikusi genuen zeintzu ziren oxido metalikoak, eta oraingo bideoan ikusiko ditugu zeintzu diren oxido ez metalikoak. Vale, esan dugunez, oxido ez metalikoak sortuko dira ez metal bat lotzen dugunean oxigenoarekin, ezta? Vale. Egingo duguna da, hemen dauzkat lau adibide, eta lau adibide hauekin saiatuko gara bere hiru izendapen ezberdinekin izendatzen. Lehenik eta behin, sistematikorako erabiliko dugun laguntza, aurreko bideoan ja komentatu genuen zelan erabiltzen ditugun laguntza hauek, baina azkenean sistematikorako laguntz gutxi behar dugu azkenean da jakitea, azpindiziekin erabile behar ditugula aurrizkiak. Kasu honetan, bi bat daukagu hemen bat, bere izango da karbono dioxidoa. Hurrengo kasuan, izango dugu dinitrogeno trioxidoa. Kasu honetan izango genuke sufre monoxidoa edo sufre oxidoa, eta azkenik izango genuke dibromo eta zazpi daukagunez heptaoxidoa. Dibromo heptaoxidoa. Vale, ja beti esaten dizuet sistematikoa dela errezena, eta baina badazpadare egitea ez dago txarto. Hurrengo kasua izango da estok. Gogoratu, ze garrantzitsua den gure buruari galdatzea, ea elementu batek zenbat oxidazio zenbaki dituen. Igual horrek laguntzen gaituelako pausu gehiago zemotera, batzutan egite ditu gauza asko, gero erabili behar ez ditugunak. Ez metalen kasuan, esan beharra daukat, boroa izan ezik, boroa daukala balentzia 3, gainontzeko guztia daukatera balentzia bat baino gehiago. Begiratuko dugu oxidazio zenbakien taula, eta boroak badauka 3, gogoratu ari gerela taula hauek bakarrik ikusten, ari gara oxido ez metalikoak ikusten, beraz ez metalak oxigenoarekin batuko dira, beraz interneten zaizkigun zutabeak bakarrik dira hauek. Hau bideo batean dago azalduta. Beraz ikusten duzuenez, hemen dauden elementu guztiak badituzte oxidazio zenbaki bat baino gehiago. Boroa izan ezik, boroa da bakarra daukana. Horrek zer esan nahi du? Boroa ez baldin badugu, eta kasunetan ez dugu boroa inoiz ez, zenbat oxidazio zenbaki du galderari erantzuna inoiz ez dela bakarra izango. Metalekin oso erabilgarria da bakarra galdera hau askotan gertatzen delako, ez metalekin normalean beti izango da bat baino gehiago. Hala entabe, galdetu behar diogu gure buruari beti hori. Hurrengo galdera izango da simplifikazioa. Simplifikazioa egiteko azkenean beti komentatzen dudana. Begiratu behar duzue hemen ze dagoen idatzita. Azkenean, oxidoetan bi aukera daude bakarri. Alde batetik hau gertatzea, horrek esan nahi du hor bat daukagu zuela, edo hemen bi bat izatea. Ikusten duzuenez, eta kombinazio guztietan edo bat edo bi agertuko da. Bi agertzen baldin bada, ez dago simplifikatuta. Gora eramaterakoan, hemen -2 izango genukelako, eta hori delako oxigenoaren oxidazio zenbakia. Bat baldin badaukagu, bai, zeren eta ona eramatean -1 izango zenukete, eta oxigenoaren oxidazio zenbakia esan dugunez -2 da. Zer esan nahi du honek? Bi bat baldin badaukazue, hau da, 3 hau izango litzateke ona gora igotzerakoan nitrogenera oxidazio zenbakia. Kasu honetan berdina gertatzen zaigu, 7 izango da oxidazio zenbakia. Aldiz, ez daukasuenean, bi bat hemen jarrita horrek esan nahi du, hau biderkatu behar dugu bider bi, hau da, desimplifikatu behar dugu, goratu ikurra hau esan nahi duela da, simplifikazio hori atzera eraman behar dugula, eta lortuko genituzke, bai, CO2, kasu honetan, eta kasu honetan izango genuke SbO2. Behin gurutzetzerakoan ikusiko duzuenez, C erabiltzen duela gehi lau, eta S erabiltzen duela gehi bi. Bete esaten dizuet, nahiko garrantzitu dela identifikatzea zein den elementu bakoitzaren oxidazio zenbakia. Kasu honetan, karbonoaren kasuan izango genukena gehi lau, honetan gehi 3, honetan gehi bi, komentatu dugunagatik, eta hemen gehi 7. Eta gainera markatuko ditugu, ziurrenik gero oso erabilgarri egingo zaizkigu. Ez duzu hemen idatzi behar zein den oxidazio zenbakia, baina laguntza bezala erabidezakezue bizkor kalkulatu eta ja gero erabilian izango zue. Zergaitik, esan duguna, lehenik eta behin ikusi behar dugu simplifikazio bat gertatu den atzera eramateko deuz, eta horrengo galdera da oxidazio zenbakia detektatzea, eta guia edigin daukagu. Goratu oxidazio zenbakia estok izendapenean, bat baino gehiago ditugunean, kasu honetan beti izango dugu bat baino gehiago esan dugunatik, ez metalek oxidazio zenbaki bat baino gehiago esango dutela, erdian jarri behar dugula parentesiekin. Beraz, hemen lortuko genuke karbono
lau oksidoa, hemen izango genuke nitrogeno 3 oksidoa, hemen izango genuke sufre 2 oksidoa, eta azkenik izango genuke hemen bromo 7 oksidoa. Ondo da, estokekin bukatu dugu, eta horrein guaz tradizionalera. Tradizionala da korapilotsuena, baina bueno, ja daukagu asko aurratuta zergaitik. Badakigulako inoiz daukagula oxidazio zenbaki bakarra, beti daukagula gehiago, simplifikazioa jagin daukagu, gainera badakigu zein den bakoitzaren oxidazio zenbaki. Vale. Azkenean, egin behar dugun azkenen urratsa bakarrik izango litzateke hau. Vale. Komentatzen dut aurreko bideoan metaletan normalean edo oxidazio zenbaki bakarra daukatela eta iko directamente jarri behar dugula edo gehienez jota bi izango dutela eta orduan altuenari iko jarriko diogula eta basuenari oso. Ez metaletan, bi kaso hauek gertatu daitezke baita ere, izan daitekelako izatea konposatu elementu bat hiru oxidazio zenbaki edo lau dituela. Kasu honetan, begiratuko dugu karbonoaren kasuan. Karbonoak, oxigenoarekin naztatzen denean, dauzka bi oxidazio zenbaki, 2 eta 4. Vale. 2 eta 4 ditu. Bi oxidazio zenbaki dituenean bakarrik oso eta iko. 2 eta 4 zein da altuena, 4. Iko izango lukena, erabili beharko lukena, ez da? Eta gainero lau dokagunez, beraz, izango zen zelan. Oxido karbonikoa. Urrengo kasuan, nitrogenoaren kasuan. Nitrogena dauzka 3 oxidazio zenbaki, 1, 3 eta 5. Orduan, 1 izango da, basuena, hipo oso erabiliko, bat oxidazio zenbakia baldin badaukagu, hipo oso erabili behar dugu. 3 oso, 5 iko. Azkenean hori egin behar duzuena. Begiratu, 3 oxidazio zenbakitu, 1, 3 eta 5, basuena hipo oso, erdikoak oso eta altuenak iko. Kasu honetan, gure nitrogeno ari da hirugarrena, erdikoa. Orduan izango zen ikorekin. Horretzu bat, nitrogeno ez da nitrogeniko, da nitriko. Ez berdintasun hori. Deskribapenean daukazu taula bat, jartzen zelan erabili behar diren, osea, hemen agertzen den izena, zein den elementuaren elementuz elementu ikusteko, zeintzu diren ezberdina direnak, nitrogenoa da pizkat ezberdina. Bueno, hor, deskribapenean, begiratzen badin bauzua daukazu. Beraz, hau izango litzateke, oxido nitrikoa. Urrengo kasuan daukagu sufreak ditu baita ere 3 oxidazio zenbaki, 2, 4 eta 6, 2 erabiltzen baldin badu, izango da hipo oso, 4 erabiltzen baldin badu oso, 6 erabiltzen baldin badu iko. Hori da hemen daukaguna, basuenarentzako hipo oso, oso eta iko. Kasu honetan zer erabiltzen du? 2. Kasu honetan da basuena, beraz, hipo oso. Eta gainera sufrea baita ere ezberdina da, ez da sufroso, baizik eta sulfuroso. Beraz izango dugu oxido hiposulfurosoa. Eta azkeni daukagu bromoaren kasuan. Bromoak zenbat oxidazio zenbaki ditu? 4 ditu, 1, 3, 5 eta 7. Begiratzen baldin badu gure taula honetara, 4 erabiltzen dituenean, basuenak hipo oso, altuenak perriko, bigarren basuena oso eta bigarren altuena iko. Kasu honetan 7 erabiltzen du. Begiratzen baldin badugu hemen, 7 da altuena. Beraz, per iko erabiliko dugu. Kasu honetan, izango zen perbromiko. Beraz, hemen lortzen duguna da oxido perbromikoa. Vale. Ta azkenean da, hau dira oxidoz metaliko. Normalean ez metalak izan dute oxidazio zenbaki bat baino gehiago, beraz normalen parentesiak agertuko dira, kontu handia atxizkiekin hemen, eta esatea batzutan izan daitekela hemen anhidrido hitza erabiltzea, bale? Anhidrido karboniko adibidez. Anhidrido karboniko. Beraz, noizbait anhidrido ikusten badin bazue, aipamen egiten dio oxidoz metalikoa. Mikaz oxido hitzarekin izendatuko ditut beti dena den. Eta urrengo bideo batean azalduko dizuet bai oxido metalikoak eta baita oxidoz metalikoak zelan egingo dugun formula eman beharrean izenen baten baldin badigute zelan bete alditugun urrengo beste utxuneak.